EH Bilduk eta ERCek bilera egin dute astearte honetan Bartzelonan. Bertan izan dira Euskal Koalizio Subiranistaren aldetik, Arnaldo Otegi idazkari nagusia eta Sonia Jacinto eta Gorka Lejabarrieta ordezkariak. Herrien burujabetzaren aldeko aldarria berretsi dute bileran eta egungo nazioarteko panoraman sakondu dute. Gerrak, eraso imperialistak eta olatu erreakzionarioak Euskal Herriko eta Kataluniako etorkizunarentzat mehatxu direla azpimarratu dute eta bi alderdien arteko elkarlana eta batasun estrategikoa partekatu dituzte. Udalbiltzak Plastigarbi proiektua ezagutarazi du gaurkoan, itsasondakinak bildu eta prozesatzeko helburua duen ekimena. Proiektua POCTEFA 2021-2027 Europar dirulaguntzen baitan garatu dute eta erakunde ezberdinek eramango dute aurrera. Hala nola, Lehartik Errek, Plentziako itsas estazioak edota Pauko Unibertsitateak. Errenteriako udalak deituriko lan eskaintza publikoko hizkuntza eskakizunen aurkako helegitea talde antolatu baten esku dagoela ezagutarazi du Argiak. Komunikabideak plazaratutako ikerketaren arabera, Unidas por la Libertad Lingüística plataformatik abiatu zuten prozesua. Talde hau Osakidetzaren baitan sortu zen eta helegitea aurkeztu duen kidea Euskal Autonomia Erkidegoko osasun sistema publikoan plaza finkoa duen pertsona da. Argiak jakinarazi duen lez, herritarrak ez zuen lan eskaintzan interesik eta beste pertsona batzuk animatu zituen alegazioak aurkezteko, doako abokatua izango zutela argudiatuta ere. Egoerak Euskal Alderdi politiko eta sindikatutako ordezkarien gaitzespena jaso du. Gabon guztioi eta ongi etorri martxoaren 10 albistegira. Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzako lehendakaria eta Maria Txibiten Nafarroako gobernuko buruak Euroeskualdearen bileran parte hartu dute gaurkoan Gasteizen. Bertan elkartu dira Mathieu Bergerekin eta eskualdearen etorkizunaz mintzatu dira. Astearte honetan Imanol Pradales lehendakariak, Maria Txibiten Nafarroako gobernuko presidenteak, Mathieu Berge Euroeskualde mugaz gaindiko lankidetza eta portu eta aireportuetarako eskualdeko kontseilariak agerraldia egin dute Gasteizen Ajuriaenean. Pradales Akitania Berria, EAE eta Nafarroako Euroeskualdearen buru izango da eta harrera ekitaldian honen presidentziaren makila jaso du. Pradalesi Euroeskualdearen presidentzia hartzea egokitu zaio eta ohore eta erantzunkizun handia dela adierazi du. Ohorea, gure herriaren tamaina txikitik Euroeskualdeari eta Europari gure ekarpena egiteko aukera izango dugulako. Eta erantzunkizuna, bizi dugun ziurgabetasun egoera honetan erantzunetan basmatu behar dugulako. Ez ditugu egun errezak bizi. Bestalde Txibitek adierazi du Euroeskualdearen papera finkatu egin dela eskualde bideratzailea izateagatik. Eusko Jaurlaritzak haurren, nerabeen eta gazteen behatokiak gaztetxoen iritziak plazaratzen dituen txostena aurkeztu du. 10tik 9 sexu bereko pertsonen arteko ezkontzen alde egin du eta 10tik 8 berriz eutanasiaren alde besteak beste. 15 eta 17 urteko mutilen ia 15ak, 15 aldiz, genero indarkeria asmakizun ideologikoa dela uste du. Euskal Autonomia Erkidegoko mutil gazteen 14,6 genero indarkeria ez dela existitzen eta asmakizun ideologikoa dela uste du. Halatxe islatzen du Eusko Jaurlaritzak argitaraturiko txosten batek gazteen hainbat gai esanguratsuri buruzko iritzia jasotzen duenak. Gainera, mutilen 42k adierazi du urrunegi iritsi dela gizartea emakumeen berdintasuna sustatzeari dagokionean eta orain gizonak diskriminatuta daudela. Hala ere, nesken 76,4 beldur da gauez bakarrik ibiltzeko mutilen 29,1 aurrean. Nerabeak Euskadin egoeraren eta balioen pertzepzioa izenburupean argitaratutako txostenak 15 eta 17 urte bitarteko nerabeei egindako azken 25 urteko inkesten datuak jasotzen ditu. Bizikalitateari dagokionez, nerabeen 61,2 uste dute beren gurasoak haien adina zutenean baino hobe bizi direla. Hala ere, Xabier Legarreta Gazteriako eta Erronka Demografikoko sailburuordeak azpimarratu duenez, datu hori 2008tik jasotako txikiena da eta horrek adierazten
esan du nerabeek etorkizunari buruzko ikuspegi zuhurragoa dutela. Bestalde, Euskal Autonomia Erkidegoko nerabeen 80% baino gehiago sexu bereko pertsonen arteko ezkontzaren, eutanasiaren eta abortuaren alde daude. Atzerritarrei dagokionez, 15 eta 17 urte bitarteko 4 pertsonatik batek uste du kanpoko pertsona gehiegi dagoela Euskal Autonomia Erkidegoan eta ia erdiek lan kontratua dutenei soilik erraztuko liekete sarrera. Bilboko Aldezarreko greba komiteak auzoko pisu turistiko bat okupatu du astelehen arratsaldean, bertako turistifikazioa salatzeko asmoz besteak beste. ASET sindikatuak, Bilboko Aldezarreko greba komiteak eta Ernaik pisu turistiko bat okupatu dute Bilboko Aldezarrean, auzoko etxebizitza baten berreskurapena aldarrikatuz. Etxebizitza Alameda Flats SL enpresaren jabetzakoa dela azaldu dute eta salatu dute enpresa horrek turismora bideratutako beste 54 etxebizitza ere alokairuan dituela. Aldarrikapen ekintza honekin langileen miseriarekin aberazten ari direnei mezua helarazi nahi dietela adierazi duten, aurrean izango gaituzte. Halaber, etxebizitzaren problematika martxoak 17ko grebaren aldarrikapenekin bat datorrela nabarmendu dute Euskal Herriko langileek soldataren 60% etxebizitzara bideratzen dutela salatuz. Gaur egun etxebizitzak 2 funtzio nagusi betetzen dituela kritikatu dute, alde batetik langileen erreprodukzioa bermatzea etorkizunean esplotazioa albidetuz, eta bestetik errentagarritasun handia sortzea etxebizitza merkantzia bihurtuta. Horren ondorioz, langileak baldintza prekarioak onartzera behartuta daudela azpimarratu dute. Azkenik, Bilboko Aldezarreko turistifikazioa eta gentrifikazioa ere salatu dituzte. Auzoa gero eta gehiago turismora bideratzen ari dela ohartarazi dute, eta inbertsio funtsak zein imobiliarea enpresak etxe bizitza gehiago pilatzen ari direla langileak etxe bizitza lortzeko edozein baldintza onartzera behartuz. Tubos Reunidoseko langile greba eguna izan dute gaurkoa ere. Enplegu erregulazio espedientearen negoziazioaren baitan, kontsulta fasea ostiral honetara arte luzatzea erabaki dute zuzendaritzak eta enpresa batzordeko kideek, azken hauen artean guztiek honen aldeko iritzia azaldu ez badute ere. Akordio barik bukatu da astelehen honetan Tubos Reunidosen eta bertako langileen ordezkarien arteko bilera. Orduan amaitzeko zen enplegu erregulazio espedientea negoziatzeko EPEA, baina beste 4 egunez luzatu dute, eta barikurako espero da erabaki irmoa. Enpresak beste proposamen bat mahai gaineratu du azken bilera horretan eta aurrekoan egindakoa hobetu egin du. Lan egindako urte bakoitzeko 45 eguneko soldata eskaini die langileei erretiro aurreratua hartzeko adina ere jaitsi dute 59 urtetik 57ra. Era berean oraingo proposamenarekin soldata gordinaren 170 jasoko lukete beharginek 65 urte bete arte. Dena den 300 bat langile kaleratzeari eta Amurrioko fabrika zarratzeko asmoari eutsi dio. Horiek horrela enpresak beste bilera batera deitu ditu sindikatuak hurrengo ostiralean, hala ere sindikatuak haserre ikusteko dago zer egingo duten, Labek, Elak eta ESKak adierazi dutelako eurentzako kontsulta epea amaituta dagoela. Gainera Labek salatu du zuzendaritza ez dela gai izan frogatzeko altzairutegia istea eta erregulazio espedientea ezartzea direla aukera bakarra, sindikatuaren ustez agerian geratu da zuzendaritzak urteetan egin duen kudeaketa negargarria eta erakundeen pasibotasun kezkagarria arboiatu du eta langileei, ezkerraldeari eta aiaraldeari bizkarra ematea leporatu die Eusko Jaurlaritzari, Espainiako gobernuari eta Arabako eta Bizkaiko aldundiei. Elak bere aldetik fede txarrez aritzea leporatu dio Tubos Reunidosen zuzendaritzari ez duelako inoiz aldatu langileak kaleratzeko asmoa. Bien bitartean enpresako langileek 6. protesta eguna egin dute Bilbon astearte honetan, astelenean aldiz Euskalduna Jauregiaren atarian elkartu eta egoera salatzeko Bilboko hainbat gunetan trafikoa moztu dute. Bigarren txandako lehen greba eguna izan dute gaurkoa Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako jangeletako langileek. Bilbon egin duten mobilizazioan izan da Xabi Alo. Enpresen blokeoaren aurrean mobilizazio areagotzeko eta jangelak ustu eta kaleak betetzeko deia egin diete sindikatuek jangeletako langilei, sindikatuen eta jangelen sektoreko enpresek egindako negoziazio mailaren bilera inolako aurrerapenik gabe bukatu ostean.
Atzo bildu ginen enpresekin, berriro ere, ez zuten aurrera pausurik eman haien proposamenean, orduan horregaitik jarraitzen dugu greban, greba hauekin, eta ikusten dugu oso urduri daudela atzoko hezkuntzak botatako hori ratioen jeitziera dela eta oso positiboki ikusten dugula jeitziera hau ulertzen dugulako 2000ko agindua aldatu nahi dutela eta espero dugu 2000ko agindu horrek behintzat gurekin hitz egitea berrirazteko. Uste dugu jendearen zati bat, talde importante bat geratzen dela kanpoan, ratioak ez direlako mugitzen beraientzat. Eta horiek dira bigarren hezkuntzakoak eta office pertsonalekoa. Datorren martxoaren 28an, aberri eguna ospatu nahi duen orok hitzordua du Lizarran. Bertan antolatu baitu aurtengoan Euskal Herria Baterak ekitaldia, ospakizun bateratuaren aldarria hizpide duena. Eta guzti honi buruz hitz egiteko gonbidatu dugu gaurkoan gure platora Xabier Euskitze, Euskal Herria Baterako bozeramailea, kidea, ez dakit nola deitu ere. Bietara balio du. Eguerdion, mila esker. Baita zuri ere. Tortzeagatik, esan dugun bezala, aurten beste behin ere, ekitaldi antolatu duzuen, martxoaren 28an izango dena, konta iguzu, zer nolako egitaragoa antolatu duzu aurten erako? Beno, aurreko urteetan antolatu izan dugunetik oso desberdina ere ez da. Gure helburu gorena, noizbait urteren batean urte asko baino lehen lortu nahiko genukeena da, aberri egunean berean egin ahal izatea ekitaldi bateratu nagusi bat. Eta, urte batetik bestera halako gauzak lortzea ez da batera erraza izaten, baina tira, pixkanaka helburu horretatik gero eta hurbilago ote gauden dugu irudipena. Eta oraingoz aberri egunean bertan aukerarik ez dagoenez, tira, inguru marian antolatzen dugu, aurtengoa martxoaren 28an izango da, eta tira, gure helburua da Euskal Herriko indar politiko, sindikal eta gizarte mailako ekintzaileak han elkarretaratzea, denon artean ospatu dezagun, gure aberriaren eguna, eta denon artean elkarri begietara begiratu, bekozpeko elkarri begiratu eta elkarri esan diezaiogun gure desberdintasun eta ikuspuntu eta gainerakoen gainetik horrelako helburu nagusietarako bat egiteko gai gara. Eta tira, gehien bat elkarreteratze bat izango da, eta geroxeago emango izkizut, pixka bat egipatuko izut, izango dugun ekitaldi artistikoaren berri. Ospakizun hau Lizarran izango da, auto hau ez da ausazkoa izan? Ez horixe, ez da inola ere ausazkoa, intentzio osoz aukeratu dugu Lizarra. Gure taldea ez da oso zaharra ere, pandemia garaian sortutakoa da. Pandemiak astindu galanta eman zion gure gizarteari, baina gauza honak ere ekarri zizkion. Erreakzionatu behar bat ikusi zen hainbat alorretan. Zestapuntan ere, begira, gaur egun zer nolako loraldia bizi izaten ari garen zestapuntan, eta pandemia garaian erabat BEA jota zegoen, Estatu Batuetako pilotalekuak ere ixten ari ziren, eta orduan ikusi zuten zestazaleek eta inguruko eragileek eta oraintxe da erreakzionatzeko garaia BEA jo dugu, goazen aurrera. Eta pandemia garaiak nik uste gauza honak ere ekarri zizkigula, eta besteak beste, gure taldea testu inguru horretan sortutakoa da. Eta geroztik, aberri egun bateratuaren bidean hainbat urrats egin ditugu, eta beste hainbat gunetan egin izan ditugu gure ospakizunak, Lapurdin, Gipuzkoan, Bizkaian. Eta orain honetan, Nafarroara gatoz, Nafarroako herri garrantzitsu batera, Euskal eta Abertzaleen iruditerian indar simboliko handia du Lizarrak, simbolismoa Zaragokoa ere bai,
Lizarrako forua aipa genezake esate baterako, lasterbeteko dira 1000 urte, 1080 urtekoa zen, eta gaurko ikuspegitik begiratuta oso aurrerakoia izan zena. Esate baterako, minoria erlijiosoak eta kontuan hartzen zituen, orduan juduek eta indar handia zuten, eta bete beharrak bazituzten, eta zergak eta ordaintzea eta eskatzen zitzaien, baina aldi berean babes bat ere ematen zitzaien, eta eskubideak errespetatzen zitzaizkien, eta Lizarrako forua emakumeen eta adin txikikoen defentsan ere, eskubideen bermean ere funtsezkoa izan zen. Gaur egun ia 1000 urte pasatuta gero munduko leku askotan eskubide gutxiagorekin bizi dira emakumeak. Orduan, ezkontzarako ematen zuten dote hori ondo babestuta egoten zen, eta senarrak ez zuen nahieran erabiltzerik edo xahutzerik izaten, eta alarguntzari kasuetan eta ere oso babestua zegoen Lizarrako foruari esker, eta alegia historikoki oso garrantzitsua izan zen Lizarrako forua, eta izaten jarraitzen du oraindik ere, gure autodeterminazio modu bat izan zelako, duela hainbat eta hainbat urte, hainbat mende. Eta bestalde, iragan mendeare begiratuta, 1931 izan zen, Espainiako Bigarren Errepublikaren atariko testu inguru horretan Euskal Herriko, Ego Euskal Herriko, Gipuzko, Bizkai, Araba eta Nafarroako alkateen biltzar sonatura ere, hainbesteko garrantzia izan zuena. Harrigarria da, baina Ego Euskal Herriko udalen 90% babestu zuten testura. Alegia, ia aho batez onartutakoa izan zen, eta ura oso garrantzitsua izan zen. Eta gero, pertsonaje historikoak ere baditugu, abertzaletasunean Lizarrakoak zirenak, Manuel de Irjo bat esate baterako, edo Fortunato Agirre alkate izan zena, eta geroztik, estrategikoki kokatutako herri bada Lizarra, mendialdearen eta herriberaren arteko gune horretan, eta euskararen berreskurapenerako ere oso garrantzitsua izan dena, eta han hamarkada gutxian sekulako urratsak egin dira euskararen berreskurapenean, eta orduan ez da edozein herri Lizarra, euskaldunontzat eta abertzaleontzat esangura oso berezia du, eta ez da ausazko autua izan, intentzio oso egina baizik. Aipatu duzun indar politiko hori edo gihar politiko sendoa aipatu zenuten, gure eskurekin batera egin zenuten agerraldian otsailean, eragile politikoei ere, oraintxe egin duzun deialdi bera egitearen bide horretan. Euskal gizarteak beraz halakorik eskatzen duela uste duzu gizarte bezala ospakizun bateratu hori? Gu sinetsita gaude. Herri ikuspegia daukaten erakundeak eta aipatu dizkizut, eta hor dago gure esku esate baterako, gure eskurekin sintonia oso ona daukagu, baina iruditzen zaigu alderdie, sindikatuez, eragile sozialez harago norbanakoetan fokalizatuta ere, hor badagoela nahikari garbi bat. Eta Euskal Herria geure herritzat aitortu nahi dutenak, gero norberak emango dio indarra edo garrantzia barnean sentitzen duen horri. Norbaitek esan dezake, ni ezer baino gehiago bastandarra naiz, eta hori primeran dago. Baina tira, guk herri gisa uste dugu Euskal Herriaren aitortza nazionalari garrantzia eman behar diogula, eta hildo horretan asko dira, milaka eta milaka dira, horrekin, sentipen horrekin bat egiten duten Euskal Herritarrak, eta aldarri honekin plazaratzen garenean oso sintonia ona aurkitzen dugu. Gu sinetsita gaude, herri honek aberri egun bateratu baten aldarria nahi duela eta behar duela. Eta hildo bere horretan sakontzearen, nola sumatzen duzue Euskal Herriarekiko edo naziotasun horrekiko atxikimendua herritarren artean?
Bai, esan dizuan moduan guk sentitzen dugu hor badagoela nahikari bat. Edozein herritan aurkezpena egiten duzunean, jendea gerturatu egiten zaigu eta interes handiarekin etortzen zaizkigu, honi buruz galdezka eta izu eta oraindik ere ezkarra kapaz ekitaldi zera bateratu bat egiteko eta Manuel lengoan Lizarran batek esaten zigun. Manuel de Irujok berak ere lehen bizia berria esaten zuen eta hor utzi behar direnak utzi eta lehentasuna eman behartzaien gauzei eman eta horretarako kapaz ezkara eta jendeak eskatzen du hori. Behar bada herritar soilek ez dute ikusten, ez dute zama handiak dituen erakundeen ezinik eta askoz errazagoa da norbanakoen ikuspegitik hori bisualizatzea eta gero alderdiek eta sindikatuek eta berein gudak izaten dituzte eta hauteskundeek eta ere estrategiak eta markatzen dituzte eta ez da kanpotik pentsa daitekeen bezain erraza, baina guk herritarren aldetik ere oso argi ikusten dugu desio hori, irrika hori, nahikari hori. Eragilei dagokienez, aipatu duzu aberri-egunaren antolaketa prozesu horretan, eragileekin, alderdien ordezkariekin eta ere elkartzen zaretela, lehengo urtean kursalan egintzen duten aurkezpenean ere hainbat ordezkari izan ziren, beraz, ospakizun bateratu baten autu horren, isla ere bada. Urte batetik bestera nabaritzen duzue eragile eta alderdi horiek aurrera pausak eman dituztela bide horretan? Bai, nik uste denek argi daukatela hau dela bidea. Zenbat jende postuko litzatekeen, azkenean ezberdintasunak alde batera utzi, eta euskal alderdiek, euskal sindikatuek, askotan argazki partekatuak eta saiestu nahi izaten dituzte, beraien estrategiengatik edo berrikitan izandako zaputzaldiren batengatik edo zenbat jende postuko litzatekeen ezberdintasun horiek egun batez baztertu eta aberri egun bateratu bat ospatuko bagenu ahal dela aberri egunean bertan. Bitartean egiten ari garen bide honetan, iruditzen zait oso garrantzitsua dela azken urteetan eman den irudia, orain urtebi Bilbon, iaz Donostian, alderdi eta eragile nagusien ordezkaritza izan zen, gainera ordezkaritza oso kualifikatua, eta horrek berak erakusten du, guk markatun edo landu nahi dugun bide honetan, bide lagun ditugula. Eta nik uste, denbora asko baino lehen, egingarri bihurtzeko moduko kontua dela, aberri eguna modu bateratuan, aberri egunean bertan, Pasko igandez ospatu alizatea. Egin zuten azken agerraldian, Lizarran egindakoan, Euskal Herria beste subiranotasun maila batzuetara eraman nahi duzuela ere aipatu zenuten. Zeintzuk lirateke zehazki maila edo subiranotasun eremu horiek? Lizarra espresuki hautatuta, ez dago oso urrutira joan beharrik ere, ez da. Alde batetik, Lizarrako forua autodeterminazio ekintza praktiko bat izan zen, aspaldiko kontuak dira, baina horrek berak ere ematen dio indarra, ekin bide honi. Bestalde batetik, 1929ko alkateen batzar ura ere oso garrantzitsua izan zen, eta gero gertatu den zatiketa administratiboa eta horrek Euskal Herria ze egoeratan zeinen sakabanatuta utzi duen ikusten baldin badugu, esan daiteke, ura izan zela, Nafarroa herri egitasmo komun batean barne egon zen azken proiektua. Geroztik, mila puska eginda gaude, eta ez da erraza lehen eraitsitakoa berriz eraikitzea, baina, gu orain lantzen ari garen bide hau ere, hildo horretatik doa, ez da? Azkenean guk Euskal Herria nazio gisa aitortzen dugu, ni enaiz beste ezer sentitzen, Azkoitiar sentitzen naiz, Azpeitiar ere bai, Zarauztar ere bai, Gipuzkoar ere bai,
Europar eta munduko herritarra sentitzen naiz, baina ni munduan barna euskal nortasunarekin noa. Eta euskal iruditeriarekin, geure hizkuntzarekin, eta hori da munduan kokatzen nauena, euskal herritar izatea. Eta, horretarako zer egin behar da, politikoki bidea landu behar da, gizarte mailan lurra jorratu behar da, eta gure helburua noski, autodeterminazioa eta independentzia lortzea da. Hain maite dugun eta hain berezitasun, hain nolakotasun garbiak dituen herri honentzat. Xabier Euskitze, mila esker gurekin hitz egiteko tartea hartzeagatik. Zuei eskerrak. Mila esker. Hona arte iritsi da astearte honetako albistegia. Izan bai taldearen duda dena zugatik abestiarekin amaituko dugu gaurkoan saioa. Informazioa zabaldu nahi baduzue, Hamaikako webgunea eta sare soziala kontsulta ditzakezue. Bihar izango gara berriz ere zuekin, mila esker zuen arretagatik eta ondo izan. Zalantza eta beldurrei aurre eginez, bihar dugu aurrera. Ezagutu ginen unetik, begirada xamurrartatik, ohartu nintzen beti emango nuela, dudan dena zugatik. Sentitzen nuen, nire bihotza lertzen, ta gaur ere utxune bat daukatzu gabe, ta berriz ere irrifar batez atoz nire gana. Izango naiz zurekin, elkarren bihotz taupadak sentitu, idatzi gabeko orriak margotu, zure begi txikietatik amesten jarraitu, etorkizuna zure zain daukazu.